Direla, herri mugimenduari laguntza bat emateko. Eske badira, ez da gizema txanda egongo diren Gasteizko txosnen baitan, baino eundaka, milakara helduko garen. Jendeak lan egiten du zerren truke, oso kalimotxo baten truke. Hartzen duzuna, txanda egiten duzun bitartean, ez? Uste dut beharrezkoa dela hau abestea, beharrezkoa dela gure txosnak eta azken urteotan bereziki hartu duten magnitudea edo hartu duten egitarauan egiten den apostoarekin eta babestea, zaintzea eta mundu guztiak argi eukitzea zergaitik nahi dugun babestu txosna hauek eta zertarako dauden txosnak, ez? Badirela kolektibo batzuk sostengatzeko eta badirela herri mugimenduari laguntza bat emateko eta azkenean egiten direla lan handiarekin, neke handiarekin eta jende askoren izerdiarekin.